Iepa! Kaixo! Kaixo! Txaldeon. Ze moduz? Oso ondo. Oso ondo? Bai. Zure izena? Ibon. Ibon. Bai. Baina hemen Altzan ezautze iate buruz edo ikutu bezala. Buruz? Buruz edo ikutu. Buruz, zegatik? Ba, txikitan beti esan diatelako buru handia nakalako. Eta hala da, buru handia dakat. Oain, Bai, uste baiet. Baina, ez, bereziki handia, o zer? Ni uste baiet. Bai, txapela sartzeko problema dazkat, osea que... Txapela sartzeko problemak? Bai. Beitu, holako txapel batek ez da sartzen, beitu. Ojo! Indulein emateia. Ojo, Ibon? Baina, ez zaude nahi egiten. Ez, egia da. Osea, ez da sartzen? Ez. Beitu, eman. A ber, ojo, eh? Baina hau txapel normala da? Bai. Ba, Ibon, konfirmatu dezakegu. Buru handia dakatela. Osea, Bai. Nik ez dut esan, baina... Bai, nik esateet. Sekula neurtu duzu burua edo? Bai. Orain dela urte pila bat, Altzako festatan, egin genuen txapelketa bat, aber zein zakan buru handina. Hori da. Eta zenbat zentimetro? 72. Osea, asko da, ez? Asko da, bai. Eta ni bigarren gelditu nintzen. Bigarren? Bigarren, bai. Altzan zu baino buru handiago daukan norbait dago? Ez, kanpoko tipo bat etorri zan. Ni baino buru handigoakin. Kanpokoa? Bai. Bera zenbat zentimetro zeuzkan? 73. Baina argi gelditu da, txapelduna kanpokoa zala. Horrek esan nahi du, Altzan buru handiena daukana? Ni. Ibon. Hoixe. Edo buruz. Edo ikutu. Ikutu, hori esplikatu behar didazu, ikutu. Bai. Zegatik izan, ez, gauzak ikutzea gustatzen zitzaizulako edo? Ez, zegatikan garai hartan ETB-n botatzen dituzten futbol partiduak. Bai. Eta esate zuten, Gurrutxagak buruz ikutu du. Eta Buruz ikutu. buruz ikutu, eta batzuk buruz, eta beste batzuk ikutu. Eta horregatik ikutu? Bai, hoixe da. ETB-n esaten zutelako buruz ikutu du. Buruz ikutu, hoi da. Badago jendea ikutuz deitzen dizuna. Bai, jende asko gaina. Asko? Bai. Errealeko kamiseta badakat ikutu izenarekin. Real zalea zera beraz. Bai. Oso. Beitu. Ojo. Nere lehenengo Realeko kamiseta izan da hau. 98koa. Ta atzean izenik badauka? Hombre, Agustín Aranzábal. Ojo! El puto amo. Directamente? Bai, directamente. El puto amo. Bai. Bai. La hostia. Aupa, Agustín. Aupa, hau. Ta hau zure Realeko lehenengo kamiseta. Gehiago ez dauzkazu. 15 kamiseta badazkat etxean. 15? Bai. Ta badaukazu bikoterik ero emaztea edo? Bai, emaztea. Ze iruditzen zaio? Bueno. Bueno, ondo iruditzen zaio Errealen kamiseta erostia, baina urtero erostia, ez? Ja, eta zuk urtero erosten duzu. Urtero erosten. Badaukazu seme alabarik edo? Bai, seme badakat. Seme bat, eta? Bai, hooligan txiki badakat. Ah, bai? Bai. Anoetara eta joaten da partiduak ikustea? Anoetara joaten da partidua ikustea. Joate ez bada, hori zigorra dakalako da. Nola? Bai, ez baldin bada ondo portatzen o ez baldin badu egin behar duna egiten, ba, bere zigorra Anoetara ez jutia da. Oso gaizki hartzen du. Bai. Bai, ze gainera ni hartzen dut, kamiseta jarri, bufanda jarri, eta Anoeta juten naiz, eta, aio! Eta bestia amorratuta gelditzea. Osea, que semiari komeni zaio, Reala jokatzen dunean, aste hortan, zintxo portatzea. Hori da. Badaki ondo ikasita daka hori. Ondo ikasita dauka. Ze izen Bai, dauka semiak? Aratz. Aratz. Bueno, Aratz. Bai. Bueno, Aratz. Txintxo portatu, bestela ez zea Anoeta etorriko. Txiki txikitatik da zaletua edo noiztik da? Jaio zan egunetikan. Jaio zan egunetik? Bueno, hurrengo egunetik. Zergatikan hurrengo egunean, epaitegira joan baino leheno, Anoeta joan nintzen. Zertara? Bera sozio egitea. Bai. Epaitegira bere izena Joan baino lehenago. Oraindik, ez zan existitzen eta ja sozio egin nahi nion. Eta ze esan zizuten? Ba ez, lehenengo epaitegira joan behar nuela, eta gero berriz Anoetara joan. Ta hala egin nun, eta sozioa jaio eta hurrengo egunetik. Tak, eta aita pozik. Aita pozik, oso pozik. Ibon, ta Real zalia bai, baina ez dizu galdetu altzatarra zaren. Bai, peto-petoa. Horrez esan nahi du? Bai, ez naizela Donostikoa, altzatarra naizela. Baina Altza Donostia da. Ez jun hortik, hori ez. Ez, Altza herria da. Donosti ondoko herri txiki bat. Donosti ondoko herri txiki bat. Hori da. Donostiko auzoa ez? Ez, eta pentsatu ere. Osea, que, petoa? Altzatarra petoa. Kuadrillan eta gure jendean artean, alkatia deitzen diate, hemen. Zuri? Bai. Alkatia? Bai. Altzako alkatia? Bai. Joder, ba. Oso ondo. Ohore bat, Altzako alkateak ze gauza egiten ditu? Ba, ni eginkizun gutxi, baino Altzako festatan Donostiko bandera jetxi egiten nun. Ezin nun ikusi Donostiko bandera udaletxean hilota. Ojo, ojo, ojo. Altzako festatan? Donostiko bandera jotzen zuten, eta ni hori ezin nun ikusi, eta gero kendu egiten genuen. Kendu egiten zenuen? Bai. Gauian, hemen kriston juerga zeon, eta ni udaletxea jotzen nintzen, eta kendu egiten nun bandera. Baina, udaletxera barrutik igota aski? Ez, eskalatu egiten genuen. Udaletxeko balkoira eskalatu? Bai, hori da, kendu eta eraman. Eraman? Bai. Eta hurrengo urtean ze egiten zuten beste bat jarri? Hurrengo urtean beste bat, claro, noski. Osea, hurrengo Bai, ze ni oparitu egiten nun. Nola? Ni oparitu egiten nun. Donostiko bandera? Bai, donostiar lagun batei, kriston bandera handia ematen nion, beretzako. Eta hurrengo urtean berri bat? Berri bat. Ze hurrengo urtean hor zeon, berriz, osea que Eta zu berriro igo? eta berriz igo, eta kendu. Eta eraman. Eta eraman. Eta gero urte pila batian, egondu zan, Donostiko bandera igo gabe, eta orain dala 2 urte azkeneko festatan, Bai? berriz Donostiko bandera igo zuten. Ojo, ez dira esango eskalatuta igo zinela. Bai. Gauian. Gauian, bai, bandera kendu nun, eta eraman beharrian behian utzi nun. Ibon, da, udaletxea nun dago, Altzan? Ba, justo hementxe daukagu udaletxea. Ikusi dezakete nondik eskalatzen zenuen? Bai, noski baietz. Hau da Altzako udaletxea. Hau da Altzako udaletxea, bai. Eta nondik eskalatzen zenuen? Ba, hemendik. Hemendik? Hori da. Zeo, segun ze ordutan hemen kontuz ibili behar da. Hori da. Ikusten dut hemen, anatzen daukagula ikurriña. Ikurriña. Erdian dauna. Altzako bandera. Eta hemen dauna? Ba, Donostikoa. Baina hau soberan dago. Hori kriston lamaurrea emate nei. Baina, obligazioa da Donostiko bandera ukitzeko edo? Jai batzordeak esan zian neri, nola Donostiko udaletxeak dirua jartzen zuen, festetarako, ba, Donostiko bandera altxa bar zala. Claro, hor dago zera orduan. Hori da. Festerako diru laguntza dagoela. Hori esaten dute. Ja. Baina beste auzotan ez dute Donostiko banderarik altxatzen. Eta ere dirua jartzen dute, osea que Hau, oso. Ba, ze esan nahi duzu horrekin? Ba, hori kendu egin beharko genukela. Ibon, ez nauzu ni sartuko. Ez baduzu nahi zu, ni jaitsiko dut. Bai? Bai. Oraintxe bertan gainera. Seguro? Ja, ezin du gehiago, ja, nervioso jartzen ari naiz. Hori hor ikusita. Ez zaizkigu haserretuko donostiarrek? Ez. Ez? Ez dadila donostiarrik haserretu, ze ni donostiarrekin ez daukat ezer. Tak. Baina ni nere festatan eta nere herrian ezin dut Donostiko bandera ikusi. Kenduko dugu? Donostiarrek ez dira haserretuko? Ez, bo, eta haserretzen baldin badia, hor konpon. Ibon, ni Donostian bizi naiz. Ja, ba ni donostiarrekin ez daukat ezer. Ja. Ne Andria donostikoa da, osea que Da zerbait esaten badiate zer? Ba, lasai, altzan pisua jarriko dizugu eta. Ba, venga. Io hola. Venga. Ba, bi eta hiru, hola. Kontuz, eh? Lasai, lasai. Tomar por culo. Fuera. Listo? Listo. Bikin nahiko. Nahikoa. Ikurriña eta Altzako bandera. Hori da, eta listo, eta Errealan kamiseta. Eta horrekin? Completo. Ba, hementxe, Ibon, buruz, ikutu edo Altzako alkatia. Hori da. Ba, plazer bat zu ezautzea, Ibon. Berdin. Ondo ondo segi. Gora Altza herria. Hala, gero arte. Aupa bai.